Oz aldi jauna, eta zein aberatsa zaren. Nora ditu berorren antzinako zilar eta urrea zeriozkien apaindurak. Nora da harako buru arrota gaiendua. Non da orduko nardotasuna. Nora ies egin dute berorren mami galantak. Etorkizunari begiratu gabe, zu izan zinen bai, eta ez besterik, eskatu zenidana baztertzea eta geldi egotea, igaru behar zenuten bidea edukitzeko zuretzat bakarrik. Zu nekepean ikusita errukitzen ez zinena. Goiak beheratu dira. Orain nago ni jabe onarekin zahartza on batean, belarra hemen jaten, guztia bizkortuta, ondotxo janda, behar neurri honekoan bizitza daramala. Ez zaudezu horretara ohiturik. Ipuin honek irakasten die aberats eta handikiei ez abegor txarrik egitea, ez hitz gogorrik esatea nekean bizi direnei, beheragokoei. Eta izan daitezela errukior eta bihotz bigunen jabeak premian daudenentzat. Ez dela arrotu behar handilekuetan. Goikoak irauli ohi direlako behekoetara. Bihotz bera eta arrotasun gabeak iraungo dute behean goratasunean. Baina zapaltzen duenak behetua hartuko du bere lekua.